labur, daramago hau gaurren ala, ez? Horren asko diot, helen nago, hasi zineten. Urte bete, urte bale nago. Urte bate, urte bale nago. Hermes, Hermekin, eta zirritak. Igual bi urte izango dira. Bi urte, zegero tartean hor bat zuen beste hau begonere zirriakoa. Eta hori horreko urte izan. Etxakenia beste gara da batean. Bai, zinean, bai, bai. Bara, beste bat. Bai, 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 beste batean ez diginean. Bueno, eta beste talde bat ere mazio. Mentira, Yolanda eta... Ah, Yolanda, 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 Sara, Sara, Zonaikako bat, eta txistilari, Jose Luis, bai, ala ere... Sara, Yolanda, bai. Oye, ese, que vete de doy, ¿no? Vai, vai. ¿Con un 6? ¿6? ¿Cuál la se va a ver nada? ¿Usted lo sé? Bueno, vida barri barruan, bueno, vida barri vida... Bueno, vida barri eta, bueno, mirabarri iritsi zen informazioa, bazio gola programa bat, bueno, berria, nire mirala programa hau martxan Donostia jarri zen, eta Donostia zabaldu zen, eta, bueno, ba, azkenean horren iritsi zen, ezkein izin duten aukera, ikusten genuen oso izan garria, ba, izan zitekela, eta animatu ginen. Alto bagunearen ditartu pero cuadrilla, pensar. Estoy a poco aquí. Esta verdad, bueno, la gusta es el último. Ahorita, es el back que volvía con tu artesan. O sea, la sierra, sierra de carne, cuadrilla, implica su sed. Cuadrilla que tiene que mirar con el tu cariño. Está bueno. Ahora es que lo tengo. Vale. Va, ahí va. Estás más en eso se la tiene todo eso. Ba, ni argi daukat, osea, bakarrik hitz egitera norbaitekin, ba, azkenean hor euskara mila txikun bajua da, eta... Galtzen da, bilo. Bai, bestela... Bajua zen, hori? Bajua da, punto. Baina lehen, euskara bajua, ba. Bai, hori bai. Ega, tereteko modu baina. Bai, pero vamos. Ez daukat ez da, bera, bueno, eta lehenengo bat, ez? Bueno, así la tiene que ir ahora ya. Vaya teoría para Edo. El grupo está cuatro en base. Va bueno, buscar a un grupo de carrera de la CEA, de buscar bien o bien ya bien, ¿verdad? Es por eso que hace que parte de la taberna. Aquí estás con ya un grupo de la mañana. Me está buscando bastante para este grupo de cheta en el parque. Vaya, bueno, no hay jugar que saque una esquina batetín. Ya llevo como la... Tarragona. Baina talde bakarra, nire. Burka guzta izen, zer bat daude? Baina, batzu, baina, batzu, baina, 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 eta bat ez handean beharren arabera, ez da? Hore, eta gero, hori ditzen gara, horrela, hemen ez dut, ez astean behin, edo, zari batean? Bai, bueno, bai, bai, komedia esatea ere ez dugula prestatzen, zer ez dut. Gaiak eta direla, ba, momentuan, ateratzen direnak, eta... Azterketa gara ean, azterketa gara ean, bai, bai, bai. Eta, bueno, horrez gain, kuadrilla moduan ere funtzionatzen dugu. Bai, bada gauza ere antolatzen dira guztientzako. Eta, bien, da, bueno, batzutan, meti urtera, beste batzutan, ba, eskari izan izan diren. Tenbidea ega la kultura, bai, tenbidea gara egin dira, zena. Sí, nahi
eta mozza egunak ere antolatu zatera zen atabakoan, horrek dugu. Bai, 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 dela urte antolatu zen murgian, arabakoa. Justo beroago hasi ditzen. Bai. Bueno, eta orduan topaunekoak edo, ba, bueno, animatu ditun, eza, erren nola bai, antzerpizio bat edo egitera, eta da, ze, egin genuen, eta, bueno, ba, horrekin lotuta, ba, ja, itxura, ja, fama eta hori baukagunez, ba, brain diazkodo, diazte barru, izakaren antolatuko den egunerako baita ere, eskatu ziguten, hori eskatu izan bazen, pertsona modi dela bazkatzen. Eta tartean goizean egon dugu altzertitzo arazoa da, euskal berandu hasi garetan. Buena! Bai, hauri izango da bigarren entzatua, bai. A ber, atera, kola.